Kaixo, Andoni Francisco naiz eta orain hizkuntz modernoak eta kudeaketa ikasten ari naiz deustun. Gradu hau ikastea erabaki nuen, azken finean hizkuntzak asko gustatzen zaizkidalako, euskara ere bai asko gustatzen zait, eta horregatik euskarak ikastea ahalbidetzen duen gradu bat ikastea erabaki nuen. Gradu honetan ingelesez, bai erderaz, bai euskeraz ikastea ahalbidetzen da, eta ere ekonomia, politika eta kudeaketa arloko ikasgaiak ere badaude. Uste dut, gradu honetan, ez bakarrik gradu akademikoan, baizik eta pertsonalean baino, asko ikasi dudala, bai irakasletatik, bai ikasletatik. Eta esango nuke lan egiteko aukera errezak ematen dituela gradu honek. Azken finean, gradu honetan, praktikak egiten, jendea ezagutzen duzu, praktika laborala hartzen duzu. Ekonomia arloan, literatura arloan, hizkuntzen arloan, internalizazioaren arloan, mundu horietan guztietan interesa badaukazu, gradu hau zuretzako da.